Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Gaur, Lekaroz herri baztandarrera etorri gara eta hemen Xabik Larraldea sagardotegiko historia kuriosoak kontatu digu. Kaixo? Ze biztak hemen, dituzuen. Ikusten da, bastan oso bat ikusten baino. Eta barruan ere bai bizta honak gongo dira, Egunon Xabi, zer moduz kontatu bizka bat non gauden eta zer leku den hau? Bale, egunon, Amaia. Hau da Larraldea sagardotegiko jantokia. Jantokia da urteko parte batean, urtarrietik maiatza bukara arte, eta biltegia ere izaten da, eta izaten da ere fabrika. Hau da, gaude hoi denean, hau sagardotegi txikia da, eta azkenan ezin dugu dena batera egin, ez dugu nabe handi bat, sagardotegi batek dituen atal desberdinak atenditzeko, eta hola ibiltzen gara, urtero, sasoiaren arabera eta ditugun lanen arabera badena moldatzen. Baina, oraintxe bertan gaude jantoki forma duen Larraldea sagardotegian. Eta non gaude kokatuta Larraldea sagardotegia, non dago zehazki? Larraldea sagardotegia dago Lekauzen, Lekauzko herria pasa eta Maldan goiti kilometro pasatxo inez, hemen goitiko aldera heldu gara, eta kokatu dago leku batean panoramika ederrak dituena, baztangoak. Kokatu dago leku batean ere, mendi buelta bat eman ondotik edo hasteko toki politaz da ere, gauden leku hau. Eta, karrika guztion deitzen zaio teilari karrika, hala deitzen diogu benpin, eta hemen txen, Lekauzen, baztanen kokatu dago. Nik uste dut baztan dela lekua proposa edo zein lekutarik buelta bat emateko, ez da, ez? 5 minutotan egerteko, basoan zaude, bai. Eta nola bukatu duzu zuk hemen, edo zer egiten duzu hemen? Libre hartu duten ere lagunek, orduan nik atendituko dut elkarrizketa hau, baina zertaz gauden hemen, segurazki galdetuko duzu modu sakonago batean, ez? Bai, pixka bat historia eta, zer egiten du sagardotegi batek Lekarozen? Bai, sagardotegi hau egin zen 1982an, eta egin zuten Jesus Angel Gartzia eta Gregoriok, ez? Egin zuten bere garaian sagardotegi hau, apustu latza egin zuten, hemen etzen ezer, deus. Eta egin zuten sagardotegi hau, eta sagardi bat ere ondoan, 2 hektarea eta erdi dituena, eta funtzionamenduan egon da sagardotegi hau orduz geroztik, etzi zuten arte. Hoi da, atal bat sagardotegi hau zer den, eta zergatik dagoen. Gu aldiz, kultur talde batian dugu jatorria, kultur taldea ditzen da Joalaio, dela JK, baino baztaneraz, ez? Eta gu heldu ginen, txalaparta ikastaro batzukin hasi ginen, 87an hasi ginen txalaparta ikastaroiekin, arraun gaztetxo ginela. Eta Patxi Larralde izan zen gure irakaslea, eta bera arras murgildu den persona bat izan da beti, baztango kulturaren ikerketan, espresio kulturaren ikerketan, eta bere aita ere bai, Javier Larralde, eta honek bildu zuen bere haurtzaroan bazen xar bat Bitoriano handi deitzen zena, eta enziklopedia ibiltari bat omen zen, eta harrek kontatzen omen zion, ura gaztetxoa zelaik, jari gara gaten, uste dut 19. mende bukarara, edo 20. hasierara, gaztia zelaik arizkunen egoten zirela pareta baten gainean, larraineko pareta gainean, hol bat jartzen zutela pareta gainean, eta holako pisoi edo maza edo
zunbil batzuekin, jotzen zutela olaren gainean eta kantatzen zutela kirikoketa, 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 koketa, koketa, sagarra jo dela, sagarra jo dela, sagarra jo dela, jo dela, jo dela. Punto. Ez? Hola isen. Bueno, erakusten zuen honek bazela euskal perkusioko bertze aldara bat, baztanen bildua zena, gainera badu babesa ere bertze autore batzuengandik ere, adibidez Aita Donostia, eta, bueno, hasi ginen zen, txalaparta ere, baina kirikoketan gehiago sakontzen. Bideo hortan, agerikoa zen sagardogintzarekin lotura zuela, musika tresna horrek, eta bueno, ari horri tiraka, ikusi ginen, guk ez ginen pentsatzen, baztanen sagardua egiten zenik, garai hartan, dagoeneko arras galdu ezen, sagarronduak egon bai, baina sagardua egiten zenik, ez genekien. Eta pixkanak ikusi ginuena zen, egiten zela sagardua baztanen, eta ez gutxi. Gizarte horren edari garrantzitsuenetako bat izan zen aro bat ez sagardua, eta bazirela sagardo fabrika desberdinak, pila bat gainera, adibidez Arizkungo herrian bakarrik 5 fabrika zeuden, sagardua egiten zutenak. Arizkunen orduan, ikusi ginuen bazela Gamio Xarrea etxean, gehigarri bat duen etxe bat dago, eta bazen sagardo fabrika bat, dolare etxe bat, deitzen zaio, dolarea duen etxea. Eta hasi ginen, dolare akordio batin, kulturtaldeko sedea bihurtu zen ura, eta hasi ginen, gure azterketetan, ikerketetan, eta egin ginuen berregin dolare hori, eta orduz geroztik, 89an egiten ginituen nolako erakusketak kirikoketenarenak, eta 2004an jarri ginuen martxan dolarea, eta orduztik sagardua egiten ginuen hor, eta egiten dugu oraindik ere, Gamio Xarreako dolaretxean, dolaretxe barroko berantiarra da, 1700 eta erdialdekoa, eta hor erakusten dugu, azkenean, sagardogintzak, lanak eta musika tresna arkaikoenek duten lotura. Eta hola dramazkigu, 2025an gaude, 26 urte. 26 urte. Eta hor dago pixket, hor hasi ginen pixket nahazten, hau etxe zutenean, gu 40 urte ere beteak, eta gure bizitzari zentzua eman nahian, erabaki ginuen zen gure lanak ustea, eta ez ginen sosik, baina lagunak bai, hori da importantea, ginuen relato bat ere bai, eta erabaki ginuen kooperatiba bat egitea, 14 lagun animatu ziren, eta erosi ginuen sagardotegia. Orduan orain, kooperatiban 14 gara, 3 gara langileak, ni eta 2 neskatiko, Mari Jota Oianko, eta, horregatik gaude orain Larraldea sagardotegian, eta horregatik zaude nediken solasen, Ze historia, ez? Nola kultur talde batetik bukatzen den sagardotegi batean, oso kuriosoa edo... Ze importantea den historian arakatzea eta hori esan duzun relato hori kaleratzea. Ez da alako pirueta ere, ez? Uste dut konsekuentzia logiko bat ez ere gure bizitzen historiokoa, eta kasu egin bertzaio, zer egiten duzun zuren bizitzan zehar, hauntzetan jotzen dugu garai batean egin duguna infantilizatzera, sartzen gara egitura sozial batzutan igual, ordinarioagoak direnak, edo tira, guazen normalak izatera, ez, eta pixkat igual zen duzu alde batera, baina egerteko nahi izan dugu eman garrantzia gure bizitzako historiei, eta bai, hau da gertatu beharra zena, eta hortaz egituko dugu. Eta, orain, zentratuko gara pixka bat sagardoan, edo nola eramaten duzuen aurrera sagardotegi hau. Sagardiak hemen daude baztanen, edo... Sagardiak badaude baztanen, eta sagardiak landatu izan dituztenak, normalen izan dire gure xaharrak, ez? Eta maitatu izan dituztenak sagar baridadeak, bilatu izan dituztenak, beren etxe ondoan sagardiak edo sagarronduak landatu, haiek dituzte batez ere sagardiak. Kontatu dizut ere bai hemen, Jesus Angel eta Gregoriok ere bai egin zutela 2 hektarea eta erdiko sagardi bat ere, eta guk egiten duguna da, aprobetxatu sagardi horiek, bai sagarra erosiz, edo bertzenaz, sagardietan desurroze batzuk egin, eta horren truke sagarra bilduz. Edo hemen jateko tokia eskainez ere sagarra ematen digutenei, eta ari gara pixkenaka aprobetxatzen azkenean dagoeneko badagon ondare bat, ez? Sagardietan.
guk ere badugu sagardi bat, egun sagarrondokoa, ez intentzio produktibo batekin egina, oraindik ez du sagarrik ematen, txertaketak daude eginak sagar basan, sagar basa horiek urteak behar dute produkzioan sartzeko, eta horretukuna da baztango bariedadeak txertatuak. Erren nahi dutena da honekin, azkenean guk badugula puntu ahul bat sagardotegian, sagardotegiak ditu sektore desberdinetan lanak, jangela izan daiteke zerbitzua, eraldaketa da sagarretik sagardua ekartzea, eta hor dugun nekazal arloa behar dugu garatu kooperatiban, hori da gure hurrengo erronka, eta behar ditugu sagardiak egin. Tarako badugu plan bat, eta kooperatibara jende gehiago sartzeko asmoa dago. Eta ez da gure arazoa bakarrik, hau da, islada bat azken ere Euskal Herrian zer gertatzen den. Garai batean sagardiak landatu ziren haunitz, baina sagardi horiek 30 piko urte, 40 urte pasatu dire eta dire zartzen, ez dire biltzeko guztiz aproposak, ez? Eta hori uste dela erronka bat gurea, orain, hortan sakontzea, egitea balioan jartzea sagarra eta erabiltzea lurronak ere bai sagarra ekoizteko, eta ez da gure arazoa bakarrik, Euskal Herri guzen dugun arazoa da sagardiarena. Baina bai, sagardiak baliatzen ditugu gu bederen baztango sagardiek alden neurrian, eta hortan gaude. Erran barra dut, gure produkzioa, sagardoko ekoizpena, ez dela arrasa handia, gure kapazitatea da 30.000 litrokoa, hortako behar dituzu 50 tona sagar, eta dauden sagarrekin posible da baztanen, sagar urtea denetan, sagardua kupelak betetzea. Baina behar dugu berritu hori guztia, eta urteak behar duten prozesu bat dire hauek, eta hasi behar dugu ja. Eta hortan gabiltza. Sagarra bi urtero ematen du, ez? Sagarronduak hemen baztanen urte parea denetan ez dago sagarrik, eta urte ez parea denetan bada sagarra. Urte parea denetan sagar gutxi dago, eta orduan normalean gaten gara gure produkzioaren erdia da ekologikoa, bertzea da arrunta, ez? Ez duna atzetik ziurtagiri bat eta lakoak, nahiz eta errekuperatutako sagarrietatik hartu sagarra, baina igual zertifikatu gabea daude, baina badugu olako produzioa. Orduan, sagar urtea ez denetan, iztegi pasa eta Donibane Garazi inguruan badaude sagardi batzuk ematen dutena kontrara, edo sagar nahikoa badela hemen sagar urtea ez denean, eta baliatzen dugu alden neurrian inguruko sagardiek. Hala ere, behartu gaude, sagar urtea ez denetan, kanpotik ekartzera, adibidez, Normandiatik. Nabauzu hor badago historiatxo bat ere gero kontatuko izan. Bai, kontatu, pixka bat, nabauzu. Historia asko dituzu, ben ikusten dut, baino... Bai, ikusten dugu, baztanen berez ere, ja 1840tik baude ordenantza idatzi batzuk, ez? Eta hor ja, arautzen da, sagardua nola produzitu behar den eta nola saldu behar den, ere, ez? Araudi batean. Bai, araudiak dire ordenantzak arautzen dute pixka bat nola kudeatu behar den lurra, ez? Edo, jende harremanak eta nola kudeatu behar diren. Eta islada bat da, ez balin bedago ezer, ez dira gauzak ordenantzetan agertzen. Eta balin bedago mugimendua, gauzak ordenantzetan agertzen dire. Ikusi dituen gauza bereziek, honekin nahi dut pixkat irudikatu ze presentziatzen sagardoak baztanen, ez? Eta, Nafarroa mendialdean ere segurazki ere gu zentratu gara baztanen. Eta hoxen, arau, adibidez, erran dizut lehen, bazirela sagardo fabrika desberdinak Arizkunen adibidez, ez, 5 sagardo fabrika zeuden, dolaretxe zeuden, eta sagardoa produzitzen zuten kupeletan, eta kupelak irekitzeko egiten zen adibidez sorteo bat. Zenbakitzen ziren kupela guztiek, eta bakarrik kupela bat egoten altzen herrian irekita aldi berean. Izaten altzen sagardogile handi baten kupela edo txiki baten kupela, baino sorteoz egiten zen gauza bat zen eta kupela bat erekitzen zen lehenbizi, gero bestea. Hori zen, arau bat. Bertze arau bat adibidez zen, ezin zela importatu eta ezin zela esportatu, ez? Bertako beharrak asetu arte, sagardo beharrak asetu arte. Edo bertze arau bat ere bazen,
alkatea eta bere laguntzaileak ekaten ziren kupelez kupel sagardo guztia probatzen herrian, eta jartzen zioten prezioa ahalik eta merkeena, baino kalterik sortu gabe ekoizleari. Gauza guzti hauek biltzen dire ordenantzetan, eta erakusten digute, nolabaiteko ekonomia protezionista bat, badakina zer produzitzen den baiaran eta zer behar den baiaran. Hau da, aintzinako erregimeneko araudi bat da. Arpatu genituen paper gehiago ere, adibidez, guzti hau Ganbixarrea, Garizkunen bildua dugun, berritua dugun dolare hau, da 1700 eta erdialdekoa, hortik gutxira Europa astinduko zuten pentsamendu batzuk hasiko ziren, Frantziako iraultzarekin, eta hasi ziren, libertade zibilak eta bertze zenbait askatasun aldarrikatzen, dudik gabe, hemengo jendea kontra zegoen, batez ere, bazutenak asiento bat, bazutenak garrantzi bat ekonomiko edo indar edo botere bat, kontran zeuden, baina gustatu zitzaiena zen merkatu librea bai gustatu zitzaien, ideia hori bai, Eta, dokumentu batean, 1787, orain ez gogoan urtea zein den, ageri da, Ganbixarrea bereko nagusia, Gamioko Miguel, Erratzuko Gaston eta bertze zenbait gaten direla Nafarroko errege ordearen gana, eta eskatzen diote, beraiek nahi dutela sagardua saldu, beraiek nahi duten prezioan, eta importatu eta esportatu ere bai, beraiek nahi duten bezala. Orduan errege ordeak onartzen du, zera hori, eta derogatzen ditu baztango ordenantzak non regulatzen den produzio eta salmenta. Aintzineko regimenetik aro modernoagotara pasatzen gara, hemen irudikatzen den... Komertzializazioa eta dena aldatzen da, ez da? Eta paradogikoki, bertze hasiko da sagardo gintzaren gainbera. Hemen baztanen, artoa interesgarriagoa da, ardoa modan jartzen da, eta hoxen, polita da ere historia hau irudikatzeko zera. Badago ere hortik, bertze zera bat, Normandiako konexio bat edola, eta da, 1800 urtetik goiti, han Nafarroako armadak bazuen presentzia, Normandian, gaur egun badire gaztelu eta palazioak ere, etorri Nafarra dutenak, eta hango buruzaietako bat zen Ursuako Guillermo Aizkundarra. Eta deitzen zioten sagarren jauna, gaur egun ere badute jaunaren sagarra, eta aro hartan ere, hasi zen horma aro txipia ditzen diguna, temperaturak hasi ziren jausten planetan, Europan abitu zen haunitz, batez ere sufritu zuten, batez ere, haunitz sufritu zen atal desberdinetan, baina adibidez, mahastiak pikutar gantziren, eta hori ordezkatu zuen edaria, ardua ordezkatu zuen edaria, sagardua zela, edo teoria dute, zenbait egilek. Aurten, badago olako konexio bat, badugu ere bertako barietateak ere igorri ditugu analizatzera genetikoki, ikusiko dugu zein den horren emaitza, zinetasun dagoen, baina bertze relato bat azkenean, izan daitekela hola edo ez, baina bederen, bixet entretenitzeko ere balio dutenak dira. Azkenean ematen du sagardoa dela azkenengo aitzakia historia honen atzetikan, ez? Sagar baten atzean badago haunitz esplikatzeko, kasik edo zer objetuk badu atzean historia bat interpretatzeko, eta polita da hierrateko, begirada hortatik, gure historia ikustea, eta sagarren erritmoan bizitzea ere polite dela iruditzen zaigu bai. Eta sagardotegiak dauka ez bakarri sagardoa, baizik eta beste produktu batzuk. Produktu horiek nola eramaten dituz aurrera, ze harremana daukate ingurunarekin, eta... Guk adibidez sagardotegi honetan eskaintzen dugun produktua, da Nafarrokoa, ahalik eta hurbilenekoa izaten da, edo azpilkoetako arraultza direla, edo txorizua, edo haragia ere saiatzen gara bertakoa hurbilekoa izaten, bai Pirenaikan nola Frisona, eta bakailua bidasoan ez da, orduan ekarri bara da Islandiatik, kolako gauzak ere badire, baina bai saiatzen garela pixket, bertako produktuak edola islada eduki dezan hemen, ahalik eta handiena, ogi desberdinak ere, inguruan egiten ditugunak ere hemen batugu, eta hori da pixket eskaintzen duguna hemen, eta igerrateko jatetxeaz soazten ari balin bagara, funtzionatzen dula, ongi doa,
egiazteko oraintxe hasi gara, osea, hau gure 3. Garaia da, gure 3. temporada, eta, bueno, olako inbertsio bat, olako lantoki martxan jartzeak, egera ikusten milagrorik ez dagoela, 2. urtean edo 3. urtean ezin dela erran dagoeneko neurri hartu duzula, 5 urte pasatu behar dire, hola da, eta, bueno, baitugu hobetu dugu haunitz, badago haunitz hobetzeko, eta badugu ere sagardogintzaren atal honetan produktu berriak ere egin nahia, dela ozpina, dela zukua, dela likor edo destilatuak, eta batez ere behar duguna da, erran dizuen bezala lehen, sagardiak. Ez zaudete geldi, ben, ez duzue aspertuta zaudete. Baiz. Eta, bueno, gaur bazkariren bat daukazu edo zerbait, agian erakutsiko diguzu, jantokia ikusi dugu, pixka bat, sukaldea eta... Gaina laguntza pixket beharko du, bai. Bai. Hau zen. Xabi, sukalderaino, sartu naiz, zurekin. Bai, sukalde txiki hontara, Bai. Baina, bueno, badago lekua guztiarentzako. Bai, hemen ematen dugu 80 personen dako, otordu bakoitzan, eta, bueno, kriston jaleo izaten da. Gero, arras desberdine da, sukaldean dagoen giroa edo kanpoan dagoen giroa, pentsatzen dut, ikasi dut urte hauetan, baina hemen badago abiadura bat tope, eta batzutan urduri gaudenean ere, kanpoan, jankelan daudenak lanean, erraten digute, atera kanpora, ikusi, lasai dago jendea, bale, eta tira, eta busola ibiltzen gara, bai. Eta zehar izara prestatzen, orain? Orain, ni berez parrian egoten naiz, holan sagarutegi garaian, parriakoa da nire lana, hau egiten du Marijok, bera da sukaldean eskue duena, berak ikusten mani du telebistaren aintzinen egiten nahi naizela zerbait erranen dat. Baina, bueno, egiten nahi naizena da, inbar dut, hemengo menua inbar dut, badut gero lagunekin bazkari bat hemen, bazkari bilera moduko bat, eta inbar dutena da, txorizoa sagardotan itua, hau da, Nafarroko txorizo bata, eta, bueno, erramuakin, eta, erramu ostoekin, eta egosiko dugu azken momentuan, orderdi batekin nahikoa du, hola gelitzeko ongi. Txorizoa, horren nahi naiz tipula Juliana mozten, tipula dultzea da, eta, bueno, Juliana moztuta gelitzen da dultzea gorendik, eta, bueno, posoi gustatzen zaigu bakaiu tortillan, hola izatia. Perrexila ja hine dut, hemendi dago piperra, gero botako diot kaiena pixka bat, bueno, hori gure trukitoak dire, bakailu ere bai desmigatu beharko da, eta hau azpilkuetako arraultze dire ekologikoak, eta hemen txuleta, hemen inguruko txuleta dau, eta hau izango da gure gaurko menua, gero baztango gasnak ere batugu, gero hemen etxen diten dugun sagar dultze bat, biltzaurrek, ere Nafarrokoak, eta kafea, eta, bueno, sola, bilerak egitea hola plazer bat da, eta hori da gaurko plana. Eta, bueno, zuek etortzen zineten, eta egin barra dut, hau, bai. Esan duzu, bazkari bilera, hori zer da, nolakoa da, nola egiten da, edo bastanen egiten den zerbait, bakarrik edo... Uste dut, leko honitutan egiten den afera dela, mai baten bueltan, gauzak hitz egitea, eta, bueno, egiteko, otordu baten bueltan ere, bilera bat, errexago eramaten da, edo gustora ematen da, segun, balime da bilera importante eta zer bat, igual, hortara. Ez egon barden bilera bat izanen da, baina, bueno, otordu baten bueltan biltzea, eta importaz ezkigun gauzeta solastea, hori ere ungi dago, eta aukera dagoenen, tira. Zuk uste duzu kontzeptu hori edo gauzak egiteko modu hori izan daitekela landaremoarekin zer ikusia den zerbait edo... Uste dut nahiko edatua den gauza bat dela, ez balime da landaremoan ere, hirietan ere izanen dela pentsatzen dut, ez? Elkartetan, adibidez, egitea bazkari bilera bat, edo afari bilera bat, eta bueno, nahiko humanoa dela iruditzen zaitu. Eta zu normalean, esan duzu parrillan zaudela, denbora osoan,
ez zara despegatzen, hemendik. Ez, hemen egiten dugu denak denetatik egiten dugu. Parrillan, fregatu, tortilla bat egin behar balen bida ere bai, eta biltzen gara denak denean, gero duzu zure posizioa eta kontrolatu behar duzu. Baina nirea da batez ere parrilla, gero betze gauzak ere egiten dut, baina batez ere parrilla, eta ikusten duzu, parrilla da, parrilla zar bat, sukalde barnean dagoen parrilla bat, hau da infernua, baina, egara ohitzen eta egara neurri hartzen ere bai, suraren indarra, diren 1000 gauza kontutan hartzeko, eta, egerteko gustora nago, edo, benpin, ikasi duten gauza bada, ez nekien, erabiltzen. Hori galdetu behar nizu, nola ikasten da kultura mundutik etortzea sagardotegi bat koordinatzera, nola ikasten da hori? Gauzak ikasten dire edo haunitz estudiatuta edo piztinara salto eginez. Hau da, piztinara salto egitea. Nahi nuen, ereki bargi nuen, bere momentuan, nahi nuen parrilloren bat bilatu ez dakiz ez ginuen lortzen, erekitzeko eguna aiatu zen, eta bihurtuko naiz parrillero. Eta, holako gauzak, kartzen dutena. Nik egingo dut, egin nuen, eta bain arte, hemen nago parrillan, eta igarrateko ongi lan egiten nahi gara, eta haunitz ikasten nahi naiz, ere parrillan. Nik uste dut, ekintzaietza edo proiektu berria sortzea, ere bai batzutan ikasteko direla, ez? Zuk esan duzuna, piztinara botatzea, eta ez inoiz egin ez duzun gauza bat ikastea. Pixka bat horrekin ere bai harremana du. Gu nahiko lagara ere, bai, generalean. Bai, venga, egin eta listo, eta bidean ikasiko duzu. Gainera uste dut ikasten dela ongi. Dudik gabez gara itxu-itxuen gaten, egon barzara jendeakin, dakienakin, ibili denarekin, pixkanak ere bai arma batzuk hartzeko, baina eginaren ekinez iten dire gauzak eta ikasten dire kontuak hemen, eta sekula ez ginuen ere kooperatiba bat egin, sekuela ez ginen sagardotegi bat manejatu, eta izan da hartu erabakia, konfiatu gure buruan, eta tira. Utziko zaitut pixka bat, agian agertuko dira lagunak, eta ez dugu bukatu bazkaria oraindik. Utzi behar dut potxatzen, bai. Utziko zaitut pixkatxo bat, bai. Venga. Kutsa batean gorde ginen, mila egunez, eta gau batez, mamuak hiltzen, loaren gudan galdu ginen, eskuen atzez, itzak zenbatzen, ta gorde ditzagun, kantak gureak